Galizia maiz da, gure zazpigarren diskoa da. Hemen grabau genuen Tiopet Estudiotan, gero nahaztu Londresen, masterizatu Londresen, Dave Malenekin, dekiurren ekoizlearekin grabatu dugu. Guretzako esperientzia izugarria da. Amairu abesti kosotzen dute, danetarik dago, estilo ezberdina, eta da horrek borobildu egiten du diskoan agertzen diren abesti horiek. Bestaldetik, ba hori, gu oso hunkituta gaude eta emozionatuta bizi izan dugun esperientziakin eta hori. Gure zazpigarren diska, Ze Amaiz Da deitzen da, da deritzona, da izenekoa da. Eta zergatik, ba, ez genekien nola jarri izena, ez da? Normalean ez dakizu, aber, zein izan jarriko duzun. Eta jendea, datorren estudietara, ba, esaten zuen, ba, hau da, Ze Amaiz, ez da? Ez dago aldaketarik, produktore berria del kasue, diska berria da, baina soinua aldetik, ba, Ze Amaiz Da, ez da? Ba, Ze Amaiz izango da. Hori da guk garena, ez da, garena. Ba, Ze Amaiz diska, salduko da lehenengo gaurtik aurrera, azoretik, azaroen zazpitik aurrera, gure webgunean, hori izango da disko fisikoa eta disko bebai digitala, eta gero Durangoko Azokan, abenduaren bostetik bederatzira edo zazpira, salduko da bai gure estanean, jarriko dugu aurten estan bat, eta gero hortik aurrera ja dendatan eta kontzertuetan salduko da diska. Web horrian saltzen dela bai fisikoki eta bai digitala, baina fisikoa erortzen badozu, digitala ja sartzen da zure ordenagailuan.